Barnealdeko ura eguzkiaren berotasunarekin lurrundu egiten da. Orduan gas forman gorantz joaten da. Jarraian partikulak elkartzen direnean tantak bihurtzen dira eta astunagoak egiten dira. Horregatik prezipitazioa gertatzen da, eta prezipitazioa euriak, aztabara eta elurra izan daiteke, tenperaturaren arabera. Bertan isurtzen den uraren zati bat erregetatik joaten da, eta beste zati bat iragazita geratzen da lur azpian. Lurperatuta geratzen den ura, itsasoraino joaten da erreketatik joaten dena bezala. Hori behin eta berriz gertatzen da, etengabe. Horregatik deitzen zaio uraren zikloa.